Kaixo, Amaiarrieta naiz, 16 urte dauzkat eta Zaldibian bizi naiz. Nire denbora librean igeriketa eta euskal dantzak egitea gustuko dut. Goazen 6.0 parte hartzea gustatuko litzaidake, antzerkia izugarri gustatzen zaidalako eta txikitako amets bat betetzea izango litzatekelako. Orain arte goazen azaldu den nire pertsonai gustukoena Eli da. Izan ere, bere izaera maite dut. Lehen esan dudan bezala, dantza egitea izugarri atsegin dut, baina aldakan dudan displasia izeneko gaitz batek eraginda ezin du dantzarik egin. Hala ere, orain arte ikasi ditudan 4 hizkuntzetan abesten dakit. Hasteko, nola ez euskaraz. Aldapan gora, pausorik pauso, aldapan bera, auzorik auzo, gaztainondo tapago, eskultura arraro, kaleak edo mendiak zer galtzen gaitu gehiago. Bigarren, gaztelaniaz. En el pupitre dibujaban corazones, frases de dolor, sueños de color. Hirugarren hizkuntza, ingelesa da. Baby, I'm dancing in the dark, with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. Eta amaitzeko, gutxi bada ere, frantsesez. Tu viens le soir, danser sur des heures de guitare, puis te bouges. Tes cheveux noirs, tes lèvres rouges, tu te balances. Le reste n'a pas d'importance comme un soleil. Tu me brûles et me révèles, tu as dans le jeu les jeux de l'enfer. Je t'ai dans la peau, baila, baila, oh. Hau izan da guztia, eskerrik asko!